Hori zertzen, Erasmus. Ba, Erasmus festa bat, baina hori Euskal Herriko edozein txoketan aurkitu dezakezu, asteburuela. Bai, zer esango oteluke Rotterdamgo Erasmus humanista hundiak, bere izenean alako festak antolatzen direla ikusiko balu, Marcos? Berba da, ados egongo litzateke, ze hain zuzen berak goraipatu zuen eromena, esaten zuen, ezin dela bizi, nolabait erotu barik. Ez, hau da, larrua gaiotzeko edo seme alabak ekartzeko, egon behar duzula apurtzu bat pitzatuta. Ezingo genuke bizi gehiagia arduratuta, ez? Eta esaterako gehiagia arduratzea da, horren kontrako hau da, politikoki zuzena sartzea harreman fizikoetan, estatu batuetan egiten ari dira, college batzutan, eta bikotekideen arteko harremanetan arautu dute ikasleek eurek, soilik bikotekide batek besteari mintzoz eskatu ostean baimena edo zer egiteko, eta bestearen baiezkoa jaso ostean izango dela zer egin. Zaterako, aldizu sartu atzamarra belarri zuloan, bai aurrera. Baiezkoa jaso ondoren egin dezaket, aldizu tipini eskua eskerreko titian, bai, tigre, aurrera, orduan egin dezaket. Bestela da erasoa, aldu bortizkeriagatik salatu. Nik nahiago dut, hau. Zura baino, zuk zer nahiago zenuke? Gustatuko litzaizuke horrela seduzitua izatea? Ni galderak egiteko nago, Marcos. Itxaro, zuri zer iruditu